Kaixo, orain kalkulatzera goaz, tarte bereizgarriak, bai? Baina normal tipifikatuan. Orduan, irakurri daigun buruketa. Kalkulatu hurrengo probabilitatei dagozkien tarte bereizgarriak. Hiru probabilitate ematen dizkigute. 0,80, 0,85 eta 0,89. Bagoaz egitera bakoitza banan-banan. Lehenengo 0,80ko probabilitaterako izan behar dugun tarte bereizgarria kalkulatzera goaz. Orduan, zein da kalkulatu beharreko tartea? Izango da tarte bat, simetrikoa, badakigu simetrikoa, batazbestekoarekiko, hau da, tartearen erdiko puntua izango da banaketaren batazbestekoa. 0 kasu honetan banaketa normal tipifikatua dalako. Orduan, nik hemen izango dut mu kenka eta hemen mu geika. Orduan, kalkulatu behar dut tarte hau. Jakinik, erdian usten dodan probabilitatea dala 0,80ko probabilitatea. Oneri deitzen genion P gogoratu edo batken alfa. Orduan, batken alfa baldin bada 0,80, argita garbi alfa izan behar du 0,1. Oda, kanpoan geratzen diren bi alde hauek izango dira 0,1ko, izango dute 0,1ko balioa. Bere azalera edo probabilitatea izango da 0,1koa. Baina nik kalkulatu nahi baldin badot, alde bakar batean dagoen probabilitatea zelan kalkulatuko dut? Egin beharko dut alfa zati bi, ezta? Orduan, alfa zati bi izango da 0,05. Beraz, esan daiket, zeta aldagaia, kontuan izan orain tipifikatuan gaudela, beraz, aldagaiari zeta deituko diot eta SX, zeta handiago edo berdin mu geika izatearen probabilitatea izango da 0,05. Oda, probabilitate hau izango da 0,05. Alfa zati bi. Orduan, nik pentsa daiket, minus infinitotik ona dagoen probabilitatea izango dela 0,85, ezta? Minus infinitotik ona egongo dan probabilitatea izango da batken 0,05. Batken 0,05 da 0,85. Eta 0,85 izango da zeta txikiago edo berdin mu geikaren probabilitatea. Ulertuta? Orduan, probabilitate hau zuzenean taulan begiratu daiket. Hau da, nik hemen daukadan ikurra da txikiago edo berdin. Mu geika argi dago positiboa izango dela, zeroren eskuman dagoelako. Orduan, nik probabilitate hau dala jakinik, begiratu daiket probabilitate hau taulan, hemen bilatu, eta ikusi ze baliorako balio dauen. Ia, 0,85, bagoaz bilatzera, begira, 0,85 aurkituko litzateke hemen. 0,84 eta 0,85 artean. Eta hemen tarteko balio hori, dagokion hori, 1,6 lau edo 1,6 bosten arteko balio bateri. Atxikituko diogu 1,6 lau bost balioa. Tartean dagoena. Hau da, nik esango dut mu geika izango dela 1,6 lau bost. Aurkitu beharko litzateke, begira, hemen daude bi balioak. 0,85 eta 0,85 Nik bilatzen nagoen probabilitatea da 0,85. Baina 0,85 zehazki ez da agertzen. Bi balioen artean egongo litzateke 1,6 lau eta 1,6 bosten artean. 1,6 bosten artean. Orduan, zer egiten dugu kasu hauetan? Tarteko balio hartzen dugu. Kasu honetan 1,6 lau bost balioa. Beraz, nire tartearen goiko muturraren balioa, mu geikaren balioa, izango da 1,6 lau bost. Goiko muturra ezagutzen badot, nik baldin badakit hau izan behar duela 1,6 lau bost, zein izan beharko da tartearen beko muturra? Minus 1,6 lau bost, argi eta garbi, zergaitik, tarte bereizgarri batean, batazbestekotik mutur batera dagoen distantzia eta batazbestekotik beste muturera dagoen distantzia bardina izan behar dalako. Beraz, 0tik ona 1,6 lau bost baldin badago, 0tik
ona ere 1,6 lau bosteko distantzia egon beharko litzatekelako. Baina, klaro, kasu honetan, balio negatibo hartzen du. Beraz, gure tartea izango litzateke minus 1,6 lau bost, 1,6 lau bost tartea. Eta esan dezakegu, zeta aldagaia minus 1,6 lau bost balioa eta 1,6 lau bost balioen artean egoteko probabilitatea izango dela 0,80. Hau garrantzitsua da, ze honek adierazten du benetan ulertzen ari garela egiten gaudena. Bai, bueno, apuntetxo bat, utziko doztezue hemendik aurrera mugeikari bestera batera deitzen. Nik hemendik aurrera mugeikari deituko diot zeta alfa erdi. Bai, hemen, beste kolore batekin egingo dut, ia ondo ikusten dan. Hemen balio oneri, deituko diot hemendik aurrera zeta alfa erdi. Zergaitik, lehenengo eta behin tipifikatuan gaudelez, aldagaiari zeta deitzen dio dalako. Aldagaiak hartzen dituen balioak hemen daude, marra honetan. Orduan, balio oneri zelan deituko diot, zeta, aldagaia zeta dalako, alfa erdi, zergaitik eskoman usten dugun probabilitatea, alfa erdi dalako. Besterik gabe, bale? Formalismo hutsa da, baina, nik horrela deitu nahi diot. Beraz, hemendik aurrera, mugeikari, tarte bereizgarriaren goiko muturari deituko diot zeta alfa erdi. Bagoaz, 0,85, momentu bat aldatuko dut barriro kolorea, laranja horretan utziko dut. Hemen, kalkulatu behar dugu, tarte bereizgarria 0,85eko probabilitaterako. Orduan, nire tarte bereizgarria egongo da, ez dakit, gero ikusiko dugu ze balio hartzen dituen. Izan zitekeen bat baino txikiago izate, baina gutxi gora bera hortik. Hemen tarte bereizgarria hau egiten badot, hemen erdian usten dudan probabilitatea, oraingo honetan izango da 0,85koa. Orduan, zentratuko naz lehenengo eta behin goiko muturra kalkulatzen. Zeta alfa erdi. Balioa kalkulatzen. Orduan, horretarako argi izan behar dut. Batken alfa, izango litzateke 0,85. Beraz, alfa 0,05. Kanpoan usten ditudan bi azalerak. Orduan, zentratuko naz batean, honetan, honen azalera zen izango litzateke alfa erdi. Alfa erdi izango litzateke 0,05 zati bi, beraz 0,025. Orduan, zelan atera daiket nik orain zeta alfa erdi? Nik baldin badakit hau dala 0,025, badakit ere guzti honen azalera izan beharko dala 0,975. Hau da, batken 0,025. 0,975. Hau da, 0,975 izango da zeta aldagaia txikiago edo berdin zeta alfa erdiren probabilitatea. Orduan, badaukat probabilitatea. Ez daukadana da balioa. Bagoaz tauletara begiratzera. Begiratzen dugu 0,975 probabilitate hori, eta 0,975 aurkituko dugu, begira, 0,975, hemen, zehatza, ze balio hori dagokio hori, 1,976. Beraz, zeta alfa erdi izango da 1,976. Orduan, tartearen bigarren muturra baldin bada 1,976, hemendikona dagoen distantzia 1,976 bada, hemendikona dagoena ere 1,976 izan beharko litzateke, baina kasu honetan balio hau negatiboan aurkituko dugu zeroren eskerraldean dagoelako. Beraz, gure tartea izango da minus 1,86, 1,86. Eta oso garrantzitsua adieraztea benetan ulertzen ari garela egiten ari garena. Hau da, adieraziko dugu minus 1,86 artean, aldagaia minus 1,86 artean eta 1,86 artean egoteko probabilitatea da 0,85. Eta bagoaz azkenengo adibidearekin, kasu honetan kalkulatu behar dugu tarte bereizgarria 0,89. Orduan, behar dugu hor tarte bat, tarte honetan
utziko dugu 0,89ko probabilitatea. Honeri deituko diot zeta alfa erdi. Beraz, hau da batken alfa. Orain bagoaz askarrago, Batken alfa berdin 0,89. Alfa beraz 0,01. Beraz, alfa erdi 0,005. Hemen usten ari garen probabilitatea da 0,005. Beraz, minus infinitotik zeta alfa erdira arte dagoen probabilitatea izango da, momentu bat, 0,995. Hau da, 0,995 izango da zeta txikiago edo berdi zeta alfa erdi. Bueno, gauza bera, bilatzen dugu probabilitate hau taulan. Eta taulan aurkituko dugu probabilitate hori, begira, bi balio hauen artean. 0,999 eta 0,999 bat. Bi balio hauen artean dago, beraz, zer egingo dugu. Balio bakoitzaren, probabilitate bakoitzari dagokion balioen arteko bat hartu. Hau da, probabilitate honeri zein dagokio? 2,5 zazpi, ezta? 2,5 zazpi. Eta honeri, 2,5 sortzi. 2,5 sortzi. Bueno, bat artekoa kalkulatuko dugu. Izango litzateke 2,5 zazpi bost. Beraz, gure zeta alfa erdi da 2,5 zazpi bost. Beraz, gure tartea izango litzateke minus 2,5 zazpi bost, 2,5 zazpi bost tartea. Beraz, zeta aldagaia minus 2,5 zazpi bost eta 2,5 zazpi bost tarten artean egoteko probabilitatea izango litzateke 0,89. Hau oso garrantzitsua jartzea. Konturatuko zineten, batzutan bardin ikurra jartzen dudala eta beste batzutan ez, gogoratu, ez duela inolako eraginik. Venga, agur!